Llega el otoño y desde los bosques más frondosos, Telepizza te trae una selección de las mejores setas en la nueva Telepizza de temporada. Telepizza, el secreto está en la masa. Ondo dago, baino pizka ta morrutz, lehengo partidua galdu genulako eta ba ez genulako guk dakigun bezala jokatu eta ba gogoz urrengo partidua ba jolasteko. Ratxa ona generaman eta horretara itzuli nahi dugu. Badakigu irtera zaila daukagula, baina etxetik kanpo taldea ondo ari da eta horrela jarraitu nahi dugu. Bai, bigarren behin maila oso zaila da eta aurten gehiago, taldeak oso parekatuak gaude eta asko kostatzen da irabaztea, batez ere etxetik kanpo. Bai, guk nahi duguna da oberen geratzea ligan, baina badakigu filialak progresio bat izan behar dutela eta hori bilatzen ari gea, progresio individuala. Bai, Leioa oso talde ona da, etxean batez ere oso ondo ari dira jokatzen eta puntuak ateratzen ari dira eta oso zaila izango da irabaztea.